ez dakit benitzen jun zehatmeat justu behatzia baten bile, baina, bueno, izpunen nebilen eskalatzen guztua, ekaitzekin eta antxonekin eta lagun batzukin, eta han sortau zuten ekaitzek ekipau eta kateatu zuen bia berri bat, bueno, bia ez da berria, baina aurten kateatu zuen, sistematik ikiez, behatzia proposau zuen, eta, bueno, bia hori probau nien asko gustau zuten, eta pentsat nuen aukera hona zala saiatzeko eta kateatzeko, posible ikusten nuen, eta holaxe sortau zen eta gustora. Bide hau da resistentziko bia bada, asko desplomatzeu, tetxo bat, ia tetxo bada, eta bueno, euske movimentu egindarreko movimentuek, helduleko ezain txikilek, baina bueno, die ez ainonak, helduleko ez oso onak, eta tetxoko movimentuek dauzke indarriko movimentu eta baita ere nahiko teknikuek, ez? Hankak ibiltzeko momentuen, taloiek eta hola nahiko presizuek dira, eta iruditzen zait, resistentzia asko exigitzen bia badala. Nik eta ben, 2008 urtea ondo bukau, nahi lasai eskalatzen bukau, errokan eskalatzen bukau, eta berriz urte berri eskalatzen hasteko gogukien bukau, atxeden aldi txiki bat hartu, eta 2009 urteako egile esan ontsa momentuen gogo asko dauket, urte hori eskalatzen hasteko. Eta ez dakit ilusio askokin ez, ikusi dut pixkat sartu nahi zela dinamika baten, ez dakit nire buru ere asko ezagutzen. Eta egite esan, ez dakit ontsen bertan ze saiako nahi zen eta ze ez nazien saiauko, baina gogu dauket urtie lasai eskalatzen hasi, indartxu ipini eta aurrien tokatzen eskiten erronka berriei eta proiektu berriei ekiteko, ez? Nire kasuen ez da, ni arrokan zentrauta ikusten naiz. Orduan, zer gertatzea, urtean zehar lau txapelketatan edo 5 parte hartzet, hola 5 txapelketa garrantzitsu. Badoket gogue, urtin zier, bai Europa aldea juteko, Frantzia aldea, eta hola, eskalatzea, biztaz eskalatzea edo bi aktoratzea. Eta zeatik ez, hain urtira joan gabe, hemen seguru aurten buelta batzuk ingo ditutela, berriz lehen urtien egon nintzen, Katalunia aldien eta hola, Santaleña aldea eta gogo asko dauket juteko. Eta gero leku bat guztako zitzaitena jutzi adibidez, esango litzake, viaje bat, pixkat, igual, beste nun baita ez, edo Marrueko zeatagi aldera, Tapiako paretako bide luze batzuk itea, edo beste nun baita ez, Alpeta, ez dakit. Baina, lehenengo urtie kirol eskalada egiten hasi, eta urtien ziber eskalatzen jungo beha, eta hortik aurrea ikusiko da ez, abertzea teatzean, eta, jutea batiken ontsa bertan jungo ditzake.